Ze berri? Bra, leku hau oso moloia da, ezta, kolega? Ez dakit hartuko nauten, baina molatuko luke. Ikasle moduan? Bizitza gogorra, bro. Zarragoa ematen dut, baina ez gehiagi. Maitane? Maitane, zertan ari zinen? Nahi nuen lekuan neukan konfiantza irabazita. Ai, pixkat gehiago itxaron behartzen nuen etorri aurretik. Zertarako? Guztiz izututa usteko? Bai, esan batzordeko dena oso ondo doala. Lasai. Adio! Hau, desastrea. Guztiz. Zer egingo dugu? Maitane. Bai. Oraindik denbora daukagu dena bertan bera usteko. Udaleko astebete barru hasiko da. Astebete barru? Ez zaude prestatuta. Zer egingo duzu? Garaziri deitu.